saldu nahi digute, hori ez, ekonomia hobetzera doala, baina gu badakigu kapitalismoaren ondorioak bertan ditugula eta ondorio lazgarri horiek bizitzen ari garela, ez? Hego Euskal Herrian jada 400.000 pertsona baino gehiago daude pobrezia arriskuan, ez? Eta datu horiek geroz eta okerragoak dira. Kapitalismoaren eragin zuzena da, baina gaur ikusi dugu Estatu espainolari lotuta egoteak, kateatuta egoteak, kondena bat besterik ez dela, langabezia eta prekarietatea besterik ez digulako eskaintzen Estatu espainolak, ez? Estatu espainolaren modelo ekonomikoa gurera ekartzen ari gara eta modelo ekonomiko horrek langabezia eta prekarietatea baino ez digu ekartzen, ez? Guk Euskal Herrian ezingo dugu inolako estatu duinik edo estatu justu bat eraiki baldin eta Estatu espainolarekin lotuta, kateatuta jarraitzen baldin badugu. Ezingo dugu inolako baldintza egokietan lan harremanak eman ahal izan Estatu espainolarekin lotuta jarraitzen dugun bitartean. Lan erreformak, pentsioen erreformak, horrek guztiak gure egunerokoan izugarrizko kalteak eragiten ari delako. Beraz, gaur ikusi dugu kate horiek baditugula, sentitzen ditugula eta kate horiek austera jo behar dugula. Eta hauste horretan langile klaseak eta herri sektoreok bildu egin behar garela eta erantzun bat eman behar diogula, ez bakarrik kapitalismoari, baizik eta baita ere Estatu espainolak inposatu nahi digun modelo horri. Horregatik guztiagatik sortuk maiatzaren batean langile klasearekin batera manifestazioan ateratzera deitzen dugu. Gora Euskal Herria sozialista!